Etorri gure gaurko bideora. Gaur gure 5 aholku edo gomendio izango dituzue hizkuntza bat nola ikasi. Edo nola ikasi baino gehiago, zer egin hizkuntza bat ikasteko. Bai? Hau gure esperientziaren ondorio bat besterik ez da. 20 urteko esperientzia baino gehiago daukagu irakaskuntzan, hizkuntza irakaskuntzan, eta ikusi ditugu badakitzue, oin arte esan duena. Ikasle bakoitza, hizkuntza, ikasle bakoitza eta ikasle bakoitza bata bestearengandik guztiz ezberdina da. Ikasteko moduak desberdinak dira. Bati irakurtzearekin nahikoa baldin bazaio, horri bat ikasteko, perfecto. Beste batzuk abestu itzen dute horri hori, perfecto. Bai? Horregatik, gure aholkuak oso modu orokorrean daude. Zerbait gitzea nahi baldin bazu, iruzkinetan idatzi, eta gu pozik. Guazen bideora. Hizkuntza ikasteko, gure 5 aholkuak eskainiko dizkizuegu. Lehenengo aholkua. Netflix and chill. Zer esan nahi dugu horrekin? Pixkat txantxa joku moduan, baina Netflix, Amazon Prime, Hulu, HBO eta horrelako plataformetan daukagun aukera, pelikulak, seriak, dokumentalak eta barri ikusteko edozein hizkuntzatan, ez bakarrik hizkuntza konkretu baten baizik eta guk aukeratu dezakegun edozein hizkuntzatan, ikeragarri zabala da. Aprobetxatu aukera hori. Ez du esan nahi, orain plataforma guzti horretara arpidetzia. Chill txantxa horren egin dugu, Netflix and chill zer esan nahi duen badakitzuenok oso ondo eta bestela Google. Aprobetxatu aukera hori eta zergatik ez serie edo programa hori ikusi zuk hobetzea nahi duzun hizkuntza hori dakien norbaitekin aldamenean. Bigarren aholkua, egunkarien lerroburuak irakurri. Berriro ere, egunkari pila bat interneten daude, gaude zuk nahi duzun hizkuntza horretan ere egunkariak gaudela, aprobetxatu. Eta zakatzu zertan notizi guzti irakurri, lerroburuak irakurri. Egunetik egunera zenbat hobetzen eta ulertzen duzun ikusiko duzu. Idatzi, gure 3. aholkua idaztea da. Egunero, astero, 2 astetik behin, hilabetero, noixian behin, hartu eta hitz pare bat idatzi, hitz berriak idatzi. Hizkuntza horretan, ikastia nahi duzun hizkuntza horretan. Izan daitezke hitz bat eguneko, edo 3 hitz, edo 5, edo 7, edo nahi dituzunak. Baina ohitu hizkuntza horretan ere zerbait idaztera. Pixkat gora hori nahi baldin baduzu, ez idatzi hitz bat, idatzi. Edo ez idatzi hitz bat, bakarrik idatzi hitza, eta aldamenean zuri lotuta dagoen esaldi bat hitz hori erabiltzen duzuna. Existitzen dira, holako egutegi batzuk, egunero hitz berri bat erakusten dizutenak. Badakit ingelesez existitzen direla, badakit alemanez ere existitzen direla. Saiatu eta aurkitu zure hizkuntza horretan. Seguru ere, egongo direla. 4. aholkua, entzun. Entzun. Sartu etxera eta zuk behar duzun hizkuntza horretan, entzun. Nola lortu hori? Batzutan, serie bat ikustea eta arretaz gehiago eskatzen digu. Bai, baina irratia? Zergatik ez sartu etxera eta irratia eduki hor atzean? Zuk entzuten duzula noizean behin. Bai, hori gure garunak jasoko du. Horretarako existitzen dira aplikazio pila bat. Gure kasuan, nik gomendatzen dudan bat TuneIn deitzen da. Munduko irrati katai gehienak esan behar nuen, ez baldin badea guztiak. Eta aukeratu, zein gustatzen zuen, musika entzuten nahi baldin bazu? Musika ipini. Albistegiak. Irratia entzutearen abandeietako bat, hainbat asentutara, hainbat dialektotara, hainbat hizkuntza modu ezberdinetara ohituko zarela, zu konturatu barik da. Eta azkenengo aholkua, eta 5. dana, haien ez dena oso horreza, baina, bidaiatzea. Ez dago beste modu hobea hori gure ustez, hizkuntza bat ikasteko, berau hitz egiten den lekuetan baino. Bere kultura ezagututa, bere jende ezagututa, bere historia ezagututa. Nolabait, barneratzeko hizkuntza bat, zu zeu barneratu behar zare hizkuntzan.
ez da hizkuntza zure gana sartuko dana, baizik eta zure hizkuntzara. Eta hori oso ondo ulertu dan, espero baietz, hori da nahi duguna esan bidaiatziakin, juntzaitxez, ez dakit, betiko adibide bat, Frantzia, frantzesa ikasteko, Frantziara joan, kurasanak jan, jente frantzesarekin hitz egin, frantzesez, irakurriango aldizkariak, telebista ikusi, 24 ordu egon hori entzuten. Bideo gustatu baldin bazaizue, eman like, ados. Eta gure hurrengo bideoa pixkat zentratuago egongo da ingelesa ikasteko gure 5 aholkuak. Kasu horretan, sakonduko dugu ze plataforma, zer irrati saientzutia dagoen, ea zerbait diferentia dagoen, bai? 5 aholku hauek nik ematen ditudanak dira. Ados? Nik 20 urte baino gehiago esperientzia daramat, hizkuntza irakaskuntzan. Eta nire ikasleekin ikusi dudanaren arabera, 5 aholku hauek idatzitut. Batzuk ez dute zurekin funtzionatuko, beste batzuk bai. Ideia berriren bat baldin badukatzu, idatze iruzkinean, bai? Prest nao, zuen iruzkinak irakurri komentatzeko eta ikasteko, ni neu desiatzen hau eta ikusteko zen metodologia, zelan egiten duzuen zuek hizkuntza bat ikasteko. Ados? Eskerrik asko, badakitzue, eman like, arpidetu eta hurrengo bideo arte.